Ramoni, Ranev hasi berrian eta euskararen aldeko militante porrokatua. Medikuak kirola egin behar duela esan dioenez, aitzakia guztiak alde batera utzi eta kolesterolaren buelta eginez korrikarako prestatzeko erronka hartu du. Haren nibela, beroketak egiteko tutorial bat ikusi berri du YouTube-en. Loitzune, Ramoniren bizilaguna eta profesioz runnerra. Euskararen alde dago, hau bizi izan zen, baina berak osasunaren alde militatzen du, Health Life da bere leloa. Andana eta arrautz batidua edan ondoren, goizeko korrika zaioa egitera doa. Korrikan, alik eta herri gehienetara joan nahi du, korrika. Euskararen alde dio, baina Decathlonek patrozinatzen duela ematen du, haren nibela ikusi bere outfita. Ara! Ramoni! Zerduz! Antzune! Loitzune! Bai, loitzune! Ze, korreka itea! Bueno, la vuelta ematea! La vuelta! Bai, baina harina, bizi, bai, kirola! Behar eta medikuak esan dituta! Bai! Ta zu, aparatoi baten prestatzen! Ez, korrekako prestatzen ari naiz! Korreka, zetipita ba korreka? Bai! Bueno, neska, oi, zukera xingo zu ba! Ez, baina ni korreka oso egingoet, 11 egunak. Aprilaren 4an Garesetik anateako naiz, geho Nafarroa hegoaldea zeharkatukoet, hola, txipitxapa, esprin batzuk inez, geho aprilaren 9an Iruñetik pasako naiz, geho naiz aprilaren 11an inguan Araba inguan zeharkatukoet, geho aprilaren 12an Bilbotik arrakaz banao, aprilaren 12an Donostik arrakaz inguan pasakoet, aprilaren 14an, hola, 12an inguruen, Gasteizen bukatuet, arratsaldeko 5 erdietan. Eta, ez barkatu, 12 erdietan. Eta, bai, oso erdietan, bai. Eta, hola, 10.500 kaloria errekoitut euskararen alde. Bueno, euskararen alde, bai, euskarak merezitu, baina, entzun da bakarri jan dekatu nahi zure abra sartzeko da. Inhalazio eta exhalazioa kontrolatzen dago gakoa. Nerekin. Hola, tak. Ja. Bueno, baina, amaika egun esat, baina, ose, amaika egun, ez dira jarraia, ose, ahit jandalo. Oi, gutxinekoa da. Gorre, garrantzitsuna euskararen alde korreka egitea. Ja, bai, bai. Korreka. Ondo zaude. Bueno, tira, jo, bai, nire, zuko, limiko, txuzu, barra, amaika egun, ni herrian, bakizu. Ingo nuke, guzkora ingo nuke, baina, herrin, hola, buelta txikitea umiak, eta kizu horri izatea, eta orduan, bueno, hola. Zure umiak ez aldazkate ja 18 urte. Pues umia, oza... Ja. Bueno, vale, igual aurten pixkak egin gol, baina... Bera, bortxe da, indari. Bagizu, zera, nik launduko izut korrekako prestatzen. Oh, benetan! Zalkarrekin hori ingo deu! Launduko izut. Ai, enau pozan antzune benetan, oza... Loitzune. Bai, loitzune. Ze poza! Venga, bagoaz, eh? Venga. Giro erra dota, venga. Ba, etx! Ze? Noa zuaz? Ramoni. Bueno, ba, ez angia, xiko, ez dakit porta mundu baina. Beroketak lehenengo. Bai. Beroket... Bega. Biceps. Bat. Oi. Bat. Bi. Ha. Bat. Bi. Ha. Bat. Bi. Ha. Bat. Bi. Ha. Bat. Bi. Ah, men, iskiotirialak. Sa. Inhalazioa, exhalazioa. Venga, Ramoni.